Egia da, asko hitz egiten dula hazkunde ekonomikoa behar dela, eta beti pentsatzen dugu, ba, politika industrialean, o industria pixuetan, Gipuzkoarrak diran betiko enpresa horietan. Baina baita ere, arrantza, eta baita ere, baserritar mundua gure nolabait ADN-an sartuta dago. Euskadiko sektorea da, betikoa, ez beste abezain jaundia, baina betikoa eta ez deguna utzi behar alperrikan galtzen. Beraz, gure konpromisoa hori da, baita ere, sektore hau laguntzea, mantentzea, eta eraberritzea, eta baita ere, kompetitibu izatea, zemen ere, lanpostua daude, langilea daude, eta noski, hoiek merezi dute gure laguntza. Zentzu horretan ikuste dut, aipatzen dugunean baita ere berrikuntza eta hainbat horrelako gauza, baita ere sektore honetan zergatikanez, badaude aukerak eta adibide txiki bat jartzearen. Antxoaren arazoa izan danean eta bar, zentro bat, ikerketa zentro bat, Euskadiko ikerketa zentro bat, aritu da hori aztertzen, azti. Bueno, hor ikusten dugu teknologia eta arrantza elkartuta daude, zergatikanez hor lana areagotu eta hortikan ere lanpostu berriak sortu eta gure sektore hon mantendu dagoen lekuan. Bueno, hori da gure konpromisoa.